Bale, guen esplikatuko dugu nola funtzionatzen gure txata. Non gehien bat txata sortzeko zeukaita segurak erabili ditu. Guen behar ez zuen. Hola da mezugu dezifratua, eta guain goxu edo zerbitzari nola da mezu zifratua. Hola da. Guen behar largaz bat iguala bez ikusteko. Eta emotiko nomade baita. Ja den nabial izan. Windows punto. Eta nire ikustean, zerbitzari infolistu. Eta bora ikuste ja gure mezuk. Eta listo.